Badakizu zeintzuk diren Euskal Herriko mendi multzoen izenak? Euskaltzaindiak 201. araua argitaratu du, hauek argitzeko eta arautzeko. Izen horiek maiz agertzen dira kartografian, albistegietan, testu liburuetan, baina ez dago beti argi izen egokia zein den, eta euskaraz nola erabili behar den. Horregatik Euskaltzaindiak beharrezkotzat jo du argitzea zeintzuk diren alderarik egokienak, eta noiz eta nola erabili behar diren. Baina, zer aurki dezakegu arau honetan? Euskal Herri osoko 103 mendi multzoen izenak agertzen dira. Ez mendiak, mendi multzoak. Batzuk oso ezagunak dira. Nafarroako Pirineoa edo Gorbeiako mendigunea kasu. Beste batzuk ez dira inezagunak, Baigura edo Santzosolo adibidez. Eta bakoitzerako forma arautua, generikoa eta kokapena jasotzen dira. Baita hau guztia argiago ikusteko mapa bat ere. Araua kontsultatu nahi baduzu, euskaltzaindia.eusen egin dezakezu. Arau honetan, mendi multzoen izenak nola eta noiz erabili behar diren azaltzen duen taula bat topatuko duzu. Baina nola interpretatu informazio hau? Mendi multzo guztiek ez dute izaera bera, eta horrek eragina du arautzerako orduan. Mendi multzo batzuek berezko izena dute, hau da, izen propioa dute. Adibidez, Aralar, Grumeran edo Saraia. Kasu hauetan, ez da beharrezkoa generikoa erabiltzea, horregatik agertzen dira horrela taulan. Beste mendi multzo batzuetan, berriz, mendi nagusia edo ezagunena da erreferentea. Aizkorriren kasuan, aizkorri izena mendiarena da, tontorrarena. Mendi multzoak ordea, mendi horren izena hartzen du erreferentzia gisa. Horregatik esaten dugu Aizkorriko mendilerroa. Hau da, Aizkorri mendiko mendilerroa, edo horrelako zerbait. Batzuetan, uler daiteke, mendiak guztiz eman diola izena mendilerroari. Horregatik Aizkorri mendilerroa ere esan dezakegu. Eta testuinguruaren arabera, era sinpletua ere erabil daiteke. Aizkorri. Beti ere argi uzten bada mendilerroaz ari garela, eta ez mendi tontorraz. Badira ere inguruko herri, santutegi edo beste leku bati lotutako mendi multzoak. Askotan, mendi multzo horiek ez dute izen propiorik, eta horregatik inguruko leku baten izena erabiltzen dute referentzia gisa. Hau dela eta erabiltzen da normalean koa txiskia. Adibidez, Narbasa mendilerroa, Narbasako herrian dagoen mendilerroa edo Narbasatik gertu dagoen mendilerroa da. Hemen ere forma simplea erabili daiteke, nahasterik sortzen ez denean eta testuingurua argia denean. Irizpide hauek kontutan hartu behar dira bereziki testuinguru formalagoetan. Eguneroko hizkeran gehienetan badakigu zertaz ari garen eta ez da arazorik egot. Beraz, lasaitasun osoz erabili ditzakegu. Nola erabakitzen du Euskaltzaindiak zein den leku baten izen egokia? Izenak erabakitzerakoan, Euskaltzaindiak ez ditu lekuen izenak hausa sartzen, dokumentuetan eta gaur egungo erabilera kontutan hartzen ditu. Lehenik eta behin, iturri historikoetara jotzen da, mapa zaharrak, testu idatziak eta tradizioan jasotako erabilerak. Helburua da jakitea nola izendatu izan den leku jakin bat historian zehar. Jakina, egungo erabilera ere kontutan hartzen da. Nola esaten diogu izen horri hedabideetan, testuetan edo mapetan, eta hiztunek nola esaten diote? Araututako izenek erabilera errealarekin lotuta egon behar dute. Askotan, izendatzen diren lekuek izen bat baino gehiago izan dezakete. Eremu zabalak direlako edo herri bat baino gehiago hartzen dutelako. Mendi multzoak, mendiak edo ibaiak adibidez. Horregatik, aldaera desberdinak egon daitezke. Eta arauak, proposamen bat edo batzuk egin ditzake. Bizkaian adibidez, Legarmendi mendilerroa dugu, baina Aramotz ere deitu daiteke. Euskaltzaindiak ez du izenik asmatzen. Dokumentazioan eta erabileran oinarrituta proposamenak egiten ditu. Eta proposamen horiek ez dute debekatzen edo forma bakarra inposatzen. Hizkuntza estandarrerako forma egokiena eskaintzen dute.